batez ere planteatzen dugun ideia hemen dan nolabait hori ikastolen mugimendua eta Andereñoen hauen ekarpena izan dela batez ere itxaropenez eta urrutira heltzeko asmoarekin jaietako zerbait. Eta azpimarratu nahi dugu eta bereziki nolabait gurasoekin eta euskal komunitatearekin batera egindako proiektu bat izan arren euren lana gaur egun bizi-bizirik dagoen ikastolan daukala emaitza, ezta? Baina azpimarratu nahi dugu beren lana eta planteatzen dizuegu baita zuei etorri zareten Andereñoei hori konformismoari, bere garaian konformismoari, beldurrari eta eskortasunari lapurtutako gune bat izan zela eta dela.